Eguerdion asteko hiri oso aipuntarik punta, aurten kantaurin zabaldu dena etzen notizi arrunta. Donostin piratek zeukatela portua okupatuta, lau korsario etorri gara hartuta geure txalupa. Kontu zibili, igual motina preparatuko duguta. Nola festa egiten den erritik eta errira, guk ere bat egin dugu jendearen aldarrira. Taurten azkenik gertatuko da eta behar zen neurrira, bersolarien desembarkua piraten portu berrira. Eguerdion, nola dago kalentura, ubeintzat bero etorri gera kantura. Arrantzalei gertatzen zaien modura, maite ditugu arriskuta abentura. Arrantzalei gertatzen zaien modura, gu ere pozik etortzen gera portura. Ezer baino lehen eguerdion, Donostiako genero portura pozik etortzen gara, baina berandutxo edo ordu batetan omentzan auta, eskusarik ez espero, babai piratako teginake puntuala hasi ezkero. Zaldu zeleuak. Ez da egin soinu teknikoan norbait ote da, ez da abeian, bueno, abalin badu monitoreak iztu. Ez dugu fokorik eskatzen, bakarrik hau behitu. Bueno, efemeride bat, bada, gaurko egunez, 2008an eta 2009an Usain Bolt izeneko korrikalari azkar batek abiadura marka jarri zuen. Bagit zaizula, asko inporta eta ez da zertan gaia ere. Orain, lasaitasunaren apologia egitea nahi dut. Bera, gizonik azkarren omen da, mozuek velozidadia ere ez duzu asko maite, eta bain saio lasai bat egitea nahi dut. Lasai lasaia. Oso lasaia. Aste arte goiz lasai batean elkartu gara lau lagun, zerua dago laino antzean, itxasoak lekrezal lurrun, abuztua da presarik ez da, zaratarik ere zinun, gau paseroakoean
daude, baju kantatu dezagun. Gau paseroako eanetan, eikidena ere tira, oso astiro oso poliki, bajatu da Donostira. Oraindik denak gaude erdilo, gaurko saioa ari da. Plastilinazko neuronetatik buztinezko belarrira. Eguerdi bat anestesiatzen saiatzeko gera treben, ta berdin zaigu gure inguruan guk daukagun zenbat jende. Ordulariak portura bota ditzagunta ala fede, ez dezagula presarik izan etxera joateko ere. Zerbezarekin naiz topa egin eta erlokuak fuera, goizean jeiki eta astiro joan arren paseatzera. Ene lagunak zertara inbeste, sensible kerita zera, gula saiegi gabiltzanean nervioso ipintzen gera. Beraz astindu dezagun pixka, zeia nervioso gaude eta jentea eukiko dugu jaia egitean alde. Saio amaitu bokata bat jantaztindu daigun goitabe, bestela iraia iritsiko da tagu konturatu gabe. Donostiarrak zegrazi du ba eta zea atarramendu, benga esnatu, benga kalera, benga festara zuzendu. Pirata batek lozorrorikan luze ezin du mantendu, ta zorronak kaltetu zunak ronarekin gozaltzen du. Nunbait bisitau izan ezkero, hemen taberna zuloak nabarmen dira ondorenean, kopetan begizuloak. Naiz da tarteka tokatzen diren oiuak eta txaloak, zuek ez dakit seguro baina iania hartu nauloa. Lehen bersoa kantatu dute iakarako lak legez, ta bigarrena ato da letxe tonu azkar eta atrebez. Erdibideko abiadura hartu dezagun mesedez.
Nei tren txutxua etzait gustatzen tatxetea ere. Gaurko apaizak txorakeriak esaten ditu desente. Ez jakin tonu batean, baina bastante impertinente. Aita santua datorrela ta Madril dana obraz bete. Han gastatu dan diruarekin Afrika ase liteke. Aldare baten sarritan entzun, oi dira horrelakoak, izketan hasietan nastea, dira apaizen jokoak, kontra esanak botatzen dira, eta ez nola nahikoak. Horretan nahiko antzeko dira gaurkoak ta atzokoak. Salbearena dugu ohitura betikoa ta itzela. Jakin besteen kontra esanez errespikatzen naizela. Seguru nago salbe erdian poltsa pasako zutela, ta poltsa hortan irabazia Donostin geratu zela. Arazorik ez dagon tokian, astea arazo bila, eta jendea animatzea, alde egin dezan Madrila, ta Afrikara begira ere, jarri bazaigu munila. Estimatuko diogu eta bera ere joan dadila. Nere lagunak azken bersoa ezaldu kantatzen gogor. Munila noiztik izan degu bat tipo umil, tipo kator. Zuk Afrikara bialdu nahi duzu, atoan eta derrigor. Afrika gutxi maite dezula, erakutsi dezu aito. Bai era hortan ulertuz gero, nere ahotik esanak, baina ikusi inguruotan, gertatzen zaizkigun danak. Ikusiz gero elizak nola egiten dituen lanak, gaur sinismenik ezin du izan fede apurrik daukana. Inoiz berriro errizateko izango algara gaigun, horreagako gatazka zaren oiartzunekin daraigu, ta iragana eredu hartu hemen asko kala nahi du.
jaso gure iragana, aingura bihurtu zaigu. Baina gerorik gabeko herria, da iraganik gabea. Aztea behintzat izan liteke, nahiko jarrera grabea. Ikusi duzu Wikipedian, hiru hizkuntzen aldea. Iragana da denek garaitu, nahi duten lehen lurraldea. Arrazoi duzu iraganaren, beharra guk badaukagu. Nundik gatozen argi izan da, aurrera egitea kargu. Orain badaude Karlo Magnoak eta Baskoiak garagu. Baina gaur egun batailak beste forma bat izan behar du. Ordutik ona salto egitea izan leike nahiko zaila. Beste forma bat bilatzea geuk genuke bai abantaila. Baina entzun zazu biktimismotan, orain dabilen metraia. Gaur egun ere iragana da lehendabiziko batalla. Ta iragana borratu nahi da, bada amaika alako. Ta egin nahi da irabazleen historia ofizialan kalko. Herri bagara ez gara izango, lehen izan ginelako. Baizik oraingo Euskal Herriak horrela nahi duelako. Olako garbi esplikatuta, ez daukat kontrako hitzik. Esan duzuna goitik beraino, sinatuko nuke kasik. Nik iragana aztertzeari ondo derizkiot pozik. Baina ez gara izan ginena, sentitzen duguna baizi. Ta horreaga batailatatik hainbeste urte pasea, oraindik bizi mendiarteko orduko jende klasea. 2011an gaude, ez begiratu atzea. Banderak baino gehiago behar dugu aldeko haizea. Eta 2011 beraz, ordutik hainbeste urte. Hortan ere ados bandera baino, aldeko haizea behar genuke. Baina denbora zubi bat denez, hauxe galdetu nahi nuke.
1400 urte barru zer kontatuko te dute. Osakidetzan gaur egun bada 11 alako denbora hartu duena bere estudiorako. Herri honetan hizkuntza beti izan denez gako, asko bizi izan direnez saiatu ere gabe bapo. Prestatuta egon arren igual medikuntzarako, alperri galdetuko du zergatik ta zertarako. Nere ilobak oraindik ulertzen ez diolako, nere ilobak oraindik ulertzen ez diolako. Erderaz hitz egin eta bete 11 memori, erderaz elkarrizketa ta beste 1000 histori, naiz ta bisturiarekin izan nahiko kategori. Zergatik ez alegindu behintzat urte bat edo bi, baitanok ez tegu izan jakiteko ainazori. Alere nun bizigaren jakin behar dugu ongi, ta euskaldunak garenon eskubidea da hori, ta euskaldunak garenon eskubidea da hori. Berdin aitona xarra edo biurteko neska, ulertzen ez badu nola ez du egingo protesta. Horren atzean dagonak sortu oidit nerik ezka, konpromezutik baitabil jende gehiegi ieska. Naiz eta 10 urtean ospital batean presta, jendearekin lan egin beharra ez tegu festa. Komunikatzen ez dena profesional ona ez da, komunikatzen ez dena profesional ona ez da. Berdin aitona xarra edo biurteko neska, ulertzen ez badu nola ez du egingo protesta. Horren atzean dagonak sortu oidit nerik ezka, konpromezutik baitabil jende gehiegi ieska. Naiz eta 10 urtean ospital batean presta, jendearekin lan egin beharra ez tegu festa. Komunikatzen ez dena profesional ona ez da,
komunikatzen ez dena profesional ona ez da. Ostiko jaia ez darria busti, ta portuan zetxozna karpa eta guzti. Hori asko gustatu zaigu guri noski, Bilboren antza hartzen hasi da Donosti. Bilboren antza hartzen hasi da Donosti.